etor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna. Aintza zeruetan jangoikoari, eta akeran urtean egin gogo zaini, agiria ez zaitu dago, horazio, behin horazio, horazten diri, hauste zaru, eskaraz diri, hainko jauna zeru horrege, jangoiko antaz diriana, jauna zenbata Jesucristo, hainko jauna, hainko indoz, egin dezagun otoioz. Zeru lurren jangoikoa, zugandik dator on guztia, sartu gure bihotzetan zure izenaren maitasuna. Lotu gaitzazu gero eta estuago zurekin, gure baitan bizieraz dezazun onaren guztia, eta bizierazi duzuna aurrera arreta handiz zaindu. Zure seme Jesucristo gure jaunaren bitartez, zuregin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldi eta. Xirake liburutik. Ene seme, izan zaitez apal zure egintzetan, eta gizon esku zabala, baino maiteago izango zaituzten. Izan zaitez, zenbat eta handiago, hainbat eta apadago, eta jainkoaren ederra arkituko duzu. Handia data jaunaren errukia, eta akaien agertzen dizkie bere ezkutuak. Arroaren gaitzak ez daitezke senda, gaiztakeriak zainak eginak gaititu agengan. Zentzudunak, zentzudunen hitzak maite ditu, jakinduriari erne dagokion belarriak poz izango da. Jaunak esana. Jauna du.
Sion mendira hurbildu zerate, Jangoiko biziaren harrira, zeruko Jerusalena, milaka eta milaka aingeruren batzarren, zeruetan idatzirik dauden lehen semeen bilkurara, guztien epaileren Jangoikoarengana. Bere helburua iritsitako zintzoen espirituetara, elkargo berri baten bitarteko den Jesusengana. Jaunak esana. Aleluia. Haiek zelatan zerozkion, Jesusek jatera deitutakoek aurreneko aulkiak aukeratzen zituztera oharturik parabola hau esan zien. Eztaietara deitzen zaituzte denean, ez zaitez jarri aurreneko lekuan, baliteketa zu baino gehiago denen bat harek deituta izatea, etorriko da zu eta ura deitu zaituztena, eta honela esango dizu, utzi ezaiozu zure lekua honi. Orduan, azken lekura joan beharko duzu lotxaturik. Baizik eta eztaietara deitzen zaituzte denean, zoaz eta jarri zaitez azkenengo lekuan, deitu zaituenak datorrenean esan dezaizun, ariskide igo zaitez gorago. Orduan oso ondo geldituko zera maikide guztien aurrean. Izan ere bere burua goratzen duena beheratua izango da. Eta bere burua beheratzen duena goratua. Eta bazkaltzen deitu zutenei esan zion. Bazkari edo afari bat ematean ez deitu, ez ariskide, ez senide, ez aire, ez auzoko aberatsi. Haiek ere deituko gaitzaituzte eta horrela ordainuko. Otordu bat ematean deitu behartsuak, elbarriak, errenak eta itsuak, eta zorionikoa izango zera. Ordainik ezin emango bainizuten, ordaina zintzoen berpiztean emango zaizu. Jaunak esanak. Liburu santua apaltasunari, humiltasunari garrantzia handia ematen zaio. Jainkoarentzat oso gauza atsegina baita, humilak izatea, apalak izatea, entzun dugu gaurko lehen irakokaian, Siraken liburutik, eta liburu sapientzialetako bat dugu, hau da, esan genezake Israelek zuen altxorrik handiena jainkoarengandik jasotako jakinduria. Eta agertzen zaigu humiltasunari ze garrantzia ematen zaio, eta humiltasunak ze mesede egiten dion gizakiari. Eta evangelioan ere Jesus hortaz mintzatu zaigu. Esango nuke batez ere bi ideia agertzen direla, bik elkarrekin lotuta dutenak gaurko evangelioan, eta lehenengoa hoixe dugu. Oso aurku esan genezake humanoa dela, ez da bakarra kristauentzako kontu bat, hau edozeinentzako baliogarria da. Hau da, Jesusek jartzen duen ejemplua, guretako edozeinek gertatzen zaigu. Pentsatzea, besteak baino gehiago gerala, eta gero beste horretik esatea ez, hau zu baino gehiago da, zoaz beste leku batera, eta orduan nola baite halako ridikulu egiteko arriskua, gure burua goratu dugulako. Horregatik Jesusek ez du holakorik nahi, ez du bere jarraitzaileak arrokeriz egotea besteen gainetik bezala, beste baino hobeak edo beste baino gehiago izango bagina bezala. Holako jarrerari ez du nahi Jesusek, nahi du humilek izan gaitezela. Ohar gaitezela, mugatuak erala, beti ez degula dena ongi egiten, saia gaitezela besteen gainere daukaten positiboa ikusten, horrek ez du esan nahi, irizpiderik, kriteriorik eduki behar ez degunik, edota
autoestimua bajo eukiberdegunik. Ez, baina bai nahi duela Jesusek humiltasun hortan, alaitasunez, pozik bizitzen saia egitezela. Bilatu gabe beste gainetik egotea, beste baino gehiago izatea, eta batez ere guk egiten ditugunak ez besteek txalo egin dezaguten egitea. Baizik eta gure barnean maitasunez jainkoak ikusten duena, jainkoak inor baino hobeki daki, eta hori da Jesusek nahi duena. Halako jarrera ukitzen saia gaitezela. Gainera esaten digu, eta egia da, pertsona humila, bai agertzen zaigu lehenengo irakurgaian, Siraken liburuan esaten zaigu, maitatua dela. Pertsona humila, pertsona eskuzabala bezain maitatua. Eta Jesusek ere, halako ejemplua jartzen digu, pertsona humila izan duzenean, beren aurrean oso ongi geratu zen. Oso kontseju, esan ditzake, ona, baliosua da, Jesusek ematen digun hau, eta guri pertsonalki ere laguntzen diguna gure bizitzan. Eta gizarte mailan ere mesedegarria da denentzako. Saiatzen bagera humilak izaten, saiatzen bagera horrek asko laguntzen digu. Eta gaurko evangelioan agertzen zen bigarren kontua edo bigarren gaia, jarekin bukatuko dut, da Jesusek karitatea nahi du saia egitezela bizitzen, baino ez beste zeozer ordainean lortzeko. Egia da normalen pertsona batek bestei laguntzen dienean, besteak maitatzen dituenean, bere premietan horrek normalen ukitzen du gero bestelako buelta ordaina pertsona horiek eskarrenakoak izaten dira normalean eta maiteko dute, lagunduko diote seguru asko pertsona hori, baina Jesusek ez du nahi guk helburu horrekin gauzak egitea nahi. Nahi du saia gaitezela egiten bihotzetik. Horregatik, esaten dugu, bere festa giroan da, ez gonbidatu aireak eta aberatsak eta ez digu esan nahi, aireak gonbidatu behar ez ditugunik. Ez du horreko horiek esan nahi Jesus. Esan nahi dugu, horrek ez duela meritu berezirik. Meritu pixka badu batzutan, baina esaten dugu Jesusek gonbidatu errenak, behartsuak, ez dizutenak gero ordainean ezer eman. Honekin esan nahi du Jesusek, batez ere, ze intentzioekin egin behar ditugu gauzak. Ez gero beste zerbaiten lortzeko, baizik eta borondate honez, maitasunez, pertsona horiei laguntzeko horregatik meritu asko handiago dauke holako gauz bat egiteak. Eta hori nahi du Jesusek uler dezaguna. Maitasuna, errukia, ekintzetan adierazten dela batez ere. Eta norbaiti laguntzea, hori da maitasuna adierazteko modu oso importante bat. Eta pertsona horrek ez badu inongo modurik, gero zuri favore hori bueltatzeko ordu maitasun garbiago, baliotsuagoa dela erakusten digu Jesusek. Bere hitzek beti argia ematen digute. Evangelio entzuteak, Biblia irakurtzeak eta hausnartzeak argia ematen digu beti. Eskatzen dugu Jesusi, bere argitasun horrek gure bizitzak, gure eguneroko pausoak beti argi ditzala. Sinesten du, sinesten dut jangoiko aita guztiun, zeru lurren egilea. Andre Maria Virginiaren jaio zena, Pontius Pilatusaren menpean ekaldua, gurutzean iltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean, hilen artetik zizena, zeruetara igo eta jakoiko aita ahal guztiunaren eskuinartean jarri dagoena. Handiz ziziak eta hilak epaitzera etornoko dena. Santu elkartasuna, pekatu barkamena, garagiak existura, pekatu bizitza.
giroak, ekar bezala, elkartasuna, alaitasuna, pakea, beti gure herrira. Eska dezaiogun jaunari, jauna bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari, entzun aita hona bihotzez egiten dizkizu eskariak Jesu Kristo gure jaunari bitartez. Amen. Santu honek jauna, ekar dezaigula beti zure salbamenaren doaia, sakramentuetan ospatzen deguna, zure indarrak bete dezan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Jauna, aita guzti, santu, nangoiko ahal guztidu, beti direko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Miragarria da, berak, Pasko misterioaz egin diguna. Pekatuaren eta heriotzaren menpean bizi ginenok, bere ospe ederren sartu gaitu. Eta orain, hau dugu izen, jatorri hautatu, errege apaizgo, enda santu, eta zuk aukeratutako herri. Horrela, ilunpeetatik zure argi zoragarria deitu gaituzunok, zure ekintza harrigarriak non nahi zabalditzagun. Horregatik aingeru eta goiengeruekin eta zeruko talde guztiekin zure aintzari goratzarra hau beti eta beti abesten diogu.
saltu egizkizua da, hogeita ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristu gure jauniren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saltu zutenean eta bere gogoz burutzera zikoa da, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaskei eman ziren esanez. Hartza zuen eta jan guztiok kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afaluen berdin kalizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman ziren esanez. Hartza zue eta edan guztiok kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire odoigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semean heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Handarean zure sardutzari onartu behituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eriz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak. Bereziki etxalekuko hildakoak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukiz izkiduaren guk guztio betiko bizitza itxi dezagun Jaingoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure seriearen. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jaingoikoa guztidun horrei Espiritu Santuarekin batean, osko eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildu gabe esan dezagun. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo betiko zorionen itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Jauna pakea, beti emaiozu pakea elkarri.
zaituena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Egin dezagun otoi. Mai santuko bi harturik jauna otoitz egiten dizugu, maitasunaren janari honek bizkor ditzala gure bihotzak eta eraman gaitzala zu gure senideetan zerbitzatzera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, pare bat datorren igandean, hemen meza egongo da, beti bezala, lehenengo igandea da, eta 10:00 meza egongo da. Eta baita ere gurutzen eguna izango dugu. Gure pastoral barrutiko guztietako gurutzen eguna Samire. Ordutegi izango da betikoa. 12 gutxitan abituko dira gurutzeak uhartetik aiatzen den bide gurutzetik. Abituko dira 12 gutxitan prozesioan. Gero 12tan egongo da ospakizun penitenziala eta nahiunak konfesatzeko aukera. Eta 12 meza. Betiko ordu danak hemen bezango da, eta han ere bai, ordu danak bi aukera dut etorri. Gero, bestaldetik hain duzue, nioen ja, iraien bukeran banoa, horrena Erroman estudiotzera, eta gero handik Gipuzkoan. Orduan, egongo bera, esatzen dut, oso dira, eta egongo bera, baina beti deu, eskerrik asko, beti zuen harreragatik, oso urte politiak izan du dira hemen, eta aurrera, sentu behar eta bisitan gure. Jauna zuekin, bedinka zaintzatela jainko guzialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean. Eskerrik asko jauna, bidro. Amen.
zenbat egin duzu, atzostu da,